Hirurak hamar gutxi, errepidera egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling, Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van Der Poel is having one of Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin egin zergauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guzti eta ongi etorri Tropelaren podcast berri batetara, gaur 2025ko apirilaren 9 dugu, asteazkena 577. Podcasta duzu hau. Eta bueno, asteuru honetan jokatuko den, bi lasterketa izanik ere, Paris-Roubaix Infernuko lasterketa hori eta hitz egitera gatozkizue. Eta nirekin gaurkoan dut hemen Iban, Gabon Iban. Gabon egoitz. Nio bezala, larun batean emakumezkoen lasterketa izango dugu, ikusteko RTBko playera erabilizakegu, edo Eurosport edo Max, eta aldiz iganden gizonezkoena, izango da teleporten ikusteko aukera, eta aldi berean igandean, amaituko zeguna Iban eskolarko itzulia, Ibarren amaituko dena, eta gaur asteazkena izanik, eta gainera Alesek garaipena lortu, gero kendu, eta berriro eman diotenean, ezin aipatu gabe utzi, ez? Gaurko ez dakit, anedota antolakuntza kaskarra edo ez dakit, zer dakit zuen moduan, neko eskanbila izan da, ez? Behasengo birilukun horretan, ezkarretik hartu behar eskuiti joan delako, nahiz eta gida liburuan eskuiti joan bertzen, baina antolakuntza bertan zeuden bideratzaileek bestaldera bideratu dituzte, azizozten beste hautagari nagusiak bide zuzena esango nuke, domintzan markatuak egin dute, Alesek ez, garaipena lortu du, gero ez dutela, deskalifikatu egin dutela, ez dutela zuzen jo, eta berando azkenean, zazpidetela ordeen, edo vuelta horretan, azkenean izan dute, begira, eta bar, azkenean garaipena ematen dutela. Nahiz eta, Iban, Gregoire, bigarren izan denari podiumean saria eman dioten. Bai, bueno, azken finean kirol honek izan dituen edo gertatzen dien bitxikerietakoa dira, ez? Azken finean telebistek asko agintzen duten kirol bat da, denborak, denbora telebista bateze dirua da edo urrea da, esaten den bezala, eta batzutan, hoxe, ez, gertatzen dira momentuan hartu behar diela erabakiak, eta horrelako kasu arraroak daudenian, pues zein izaten den erabaki zuzenena, edo erabaki justuena, edo azkenean pertsonak daude erabaki horiek hartzeko, eta seguro. Eta ikusi dugu baita ere gure Telegram taldean baita iritziak askotarikoa diala, ez? Justua dela, ez dela justua, eta bueno, baintzet gaurkoa gertau da gainera antolakuntza batian, non ja nahiko begi zeudezen jarrita, ez? Ez dugulako ahaztu behar zer gertatu zen ia, zer nolako iskanbila gertatu zen baiaz jeitxiera batian, etzegoen agian oso ondo seinalizatua, eta munduko txirrindulari honenetakoak, Vingegaard, Evenepoel, sekulako heroiko izan zutela, eta etapa bertan bera geratu zen, baina iesaldian zeudezenak lehiatu izan zuten etapa hori, nolabait neutralizatu zen, orduan, ja nahiko jopuntuan zegoen antolakuntza bat, gainera horrelakoak gertatzea gaurkoa bezalakoa, pues pixka bat berriro, ez, jartzen du nolabait kirol mailatik kanpo dauden pues, ezaugarri hoiek mai gainean, ez? Seguramente
gustauko litzaiguke gaur, etapa bukatu ostean, hitz egitea, pues, Alexen garaipenaz, zelako ausardia erakutsi dun, ze taktika erabili dun, nola ies egin dion, bueno, beste txirrindulariei, eta orduan, pixka bat, bigarren mailan gelditzea guzti hori, pues, ez da izaten agradablea, ez? Baina, bueno, gertatzen diren gauza dira, berez, espero behar litzateke, ez? Azalpenak, zergatikan zegon, bueno, libro de rutan, era batean marraztuta ibilbidea, eta azken unean, norbaitek antolakuntzak, edo uziko baten batek, edo ez dakit zeinek, erabaki dun, rotonda famoso hori beste erabatea hartu behar zela, noiz eta rotonda hori beti hartzen den eskumatikan, lasterketa guztietan, aficionatu mailan, eskola kadetetan, juniorretan, beti esan dute, rotonda hori hartzen dela Alexek hartu du tokitikan, baina gaur baten batek erabaki du, azken unean, inori ezer esan gabe, beste toki batetik ematea. Orduan, pues, a ber, pixka bat bihar, ea, azalpenak dauden, ea, gauzak lasaitzen dien, eta ea, nahi gustatuko ditzaidake Euskal Herriko itzuliaz, kirol aspektua gehiago nabarmentzea azken egunetan, uste horretako etapak, eta biharko adibidez, badaudelako horretarako. Bueno, hori esaten genuen, ez? Hori izanik ere, zoritxarrez dugun antolakuntza den bezalakoa da, ni bintza ez gehiago harritzen horrelakoa gertatzea, eta lasterketa guztienaria behar luke, eta horregatik pasatzen da aurretik, ez? Aurrez ibilbidetik, ikusteko guztia ondo dagoela, zorin baldin badago, ez? Bolardoariek, eta bestelako ezbeharrak izan direnean ere, lasterketa zuzendaria guztia aztertzeko eta ziurtatzeko berme guztiekin egingo dela lasterketa. Eta, gertatuen bezala, nik bi akats nabarren ikusten ditut, ez aldatik hori, antolakuntzan akatsa zuzenean ez duelako esan duena egin, horretan, eta bestalde, horren zalantza hori, ez, da gaina momentu batean Alexek ere alde egin du, esan dute ez dutela, ondik ere erabakia ez egoela hartuta, baina podiumean Greguar igo dute, ez da, hor zentzuzkuna iruditzen zait, antolakuntzen akats bikoitza ez, larrina noski ibilbidea ez bermatu izana, edo esan dako ez egin izana, eta ondoren, baldin eta oraindik ere epaileak, goratu nazioarteko epailea direla, ez antolakuntza bezik nazioarteko epailea direla, uziko epailea direla, uziko lasterketa izanik, honen ardura dutenak nolabait ziurtatzeko arautegia beramezela betetzen dela, ez badute erabakirik hartu ez normala iruditzen saria bigarrengoari ematea, ez? Eman lehenenari eta gero-gerokoak edo ez ospatu, ez? Podiuma, baina, bueno, ospatu gara aldima bintzat, oraindik ere bazpen ez dagoen bitartean, ala izan da, ez? Kontua azkenean arrazoi eman dutela Alexi eta Kofidisi, nik uste bingen ere ikusi dugu nahiko aztoratuta, ez da gutxe gora ere izan, bintzat Euskal Garepena, nik uste Alexek ere arnasa hartu beharko duela urrengo honetarako eta erlasaitzen diren bai bere eta bai taldekide guztiak, eta esan duzuna ez, azkenean, irutzen zen berriro ere, antolakuntzaren gaitasun falta edo seriotasun falta hor izango dela, eta oraindik ere lasterketa erdibiden gara dagoela, hirugarren etapa jokoen izan da, jokatu dena gaur barkatu eta beste hiru geratuko dira. Ez behar izaten, epatzen zen bezala ibane, iazko eroriko eta bar, zailagoa zen antolakuntzak kontrolpean izatea, baina gaurko adibidez nik uste norbaitek hausnarketa sakon bat egin beharko duela, eta ez dakit, ni babes izan banitz, izan banitzak ebintzat, bestelako neurri batzuk eskatuko nizkiok antolakuntzari urtean jarraitzeko bintzat. Besterik gabe bintzat aipamena egin, zorioni beroena nola ez Alexi eta Bingeni eta talde osoari, azkenean nik uste egokina zelako, ikusita lasterketa nola joan den garaipena eskuratzea, eta ze ez ezaguna aztu, hori aipatu dugulako Telegram taldean, baldin eta erakiko balute zigortzea, ibilidea zuzen ez duela hartu, segurazki Alexek
ez zukeen etapa garipena galduko, karri, baizik eta lasterketara utzi behar izango zen. Hori ere ez ezagun ahaztu, ez da aipatu gehiegi hori, baina zigorra benetan, etapa eskuetatik entzeaz gain, latzagoa izan ziteken. Bueno, kontua kontu, horren momentan zer gertatzen den, eta Iban, nik uste orain dagokiguna podcast honetan Pais Urbe dela, aipatzen duen moduan bi egun desberdinetan, larun batean emakumezkoena, orduko orduetatik aurrera, nion moduan RTV-ko playerrean edo Max eta Eurosportetik ikusteko aukera izango dela, ez dirudintzat telebistaz, teleporten emago dutenik zuzenean, aldiz bai, gizonezkoena larun batetik gandean oso-osorik, eta nik uste, aipatzekotan, eguraldia izan daitekeela ez, faktore horietakoa, ez dirudienez, aurreikuspena betetzen badire behintzat, larun bateko lasterketa horretan, 150 kilometro inguruko ibilia egin beharko dute emakumezkoek, eguraldi hona izango dute, 23 gradu ere markatuko dituela termometroa dirudi, eta aldiz gizonezkoenean, eurera espero, Bai, bueno, azken finean da lasterketa bat ustet dakauna urteko egutegian eguraldia ziku edo euria egin erabat aldatzen duena lasterketa, ez? Kontu gehiago izan behar dute txirrindulariek euria egiten badute, askoz gehiago biderkatzen da kontu hau lasterketa honetan. Eta gero baita ere, emaitzei dagokionez, sori puntu hori baita ere, soriaren faktore hori baita asko igotzen da, ez? Osea, edozer gerta daiteken lasterketa batzuen aurrean gaude, eta gaur egiten ditugun analisiak, izango da, txirrindularien sasoi puntuari dagokionez, ez? Baina, sori faktore hori baita kontuan hartu behar dela eta agian egiten ditugun analisietan, ez? Aipatzen uste gu txirrindulari hauek aurrean bukatu dezaketela, hauek top 10, top 20 horretan bitartean aritu ahal direla, baina, gerta daiteke guztiz kontrakoa, ez? Eta gaina, kasu honetan igandean euria baldin badago, zer esanik, ez? Bueno, esan dagoa, larun batean, eguardiko orduetak eta marra bitartean izango dugu emakumezkoen kirilari prestatzeko denbora tartea, beraz, ekin alduzuen bezala ester, egia da horrenik ere zerrenda ofizialik ez ditugula, pentsatzen dugu bihar dagoeneko zerrenda txukunago izango dula, eta horatu bezperan, ostiralean jango dugula, segurazki arratzalde buelta horretan, zerrenda behin betiko barkatu zerrenda hori. Eta, kilinari daukinez, Iban, 5 multzo ditugu, hautagai nagusi multzoa, hautagai multzoa, beste hautagaiak. Gero Frantziarrak etxean, beste multzotxo bat, ez? Frantziako zenbait txirrindularekin, eta, beste multzo bat izango genuke. Munduko txapelduna ez da, Iban, lehen multzonetan kopeki dugu, nagusi, Marian Bosia bikain ibilitzen txirrindularia, eta biebez, kopekirin taldekidea, ez dakit. Iazko garaia kopeki, Flandrian kopeki, abatez, badirudi kopeki hartu behar dela, seguru izan nahi badugu. Nik uste, hiru txirrindulari hauen artean, hautagai nagusia, edo gaintzet puntu gehien egiteko, kopeki da. Hala ere, Bos eta Webes ez da biltzate denboraldi txarra egiten. Bos, okerrez banago Milano San Remon bigarren amaituzun, Webesek Milano San Remo hori garaipena lortuzun, en fin, kopeki hautagai nagusia, baina, Bos eta Webes garaipenaren lehia ikusi beharko da, ez? Talde, kopeki eta Webes talde berdiniko dirako, baina garaipenen lehian egon daitezken hiru txirrindulariak dira. Hor esango nuke ez, eta gai baldin bada bibez da kopekit
nagusioetan iristeko velodromo, BBS-en alde egingo dutela, ez, azken kilometrotan BBS-en alde egingo duela taldeak, zer nik uste SD Worksek nahiko txukun egiten dut hori ez, taldearen lan, ikusi honen kopeki bera aipatzen zen bezala, Milan Sanremo horretan lanean BBS-entzako, aldez, bueno, egia da, ziurren eta bioen artean ziurrena helmugan edo bintzat aurrein izateko, zoriak zori, zen moduan, kopik izan daitekela. Eta bos ere, txukun ibiltzeko moduko txindule zaiteke, ez? Beraz, nik zango nuke, seguru jotzeko kopeki, eta arreskatu nahi badugu, aukera dagoela, ez, lehen multzoretan. Urrego multzoan, Iban, Balsamo, Xabei, Konsoni, Digert, Fran Prebot, bigarren ametu zuen, sprint horretan eskopekirekin Flandriako turrean aurreko gigantean, ez, moduan, Jordi, Paternoster, Pienar Lecourt, akaso Lecourt bezala gehiago ikusko duzu errotuletan, Pieters, Puk Pieters, hau ere, bueno, ikusi genuen ez, igandean nahiko frustratuta edo ez saiatu zelako aurrean izate, baina azkenean ez zen honen zoan topoltxo horretan izateko gauza izan. Rueg, Bandik, hau ere, Helen Bandigen itzulera esan genezakeo nahiko txukunda hilako denboraldi hasierotan, eta Katalonka bas, zeugokseko beste txirrendoria azkarra esango nuke. Bai, bueno, hemen pixka bat, ja, burua usteak hasten dira ez, hiru aukeratu behar dielako bakarrik, eta bueno, aipatu esuna, ez, Ferran Prebotek pasaren astebukaran hori, bigarren egin zuen, Kopegen atzetikan, horri bile daiteke baitere lasterketa honetan aurrean, beste aizkiarekin dakauna Bandik da, bueno, ez da aukera txarra, eta agian, bueno, gako izan daiteke hirugarren txirrindulari hori zein izan daiteken, ez? Bueno, adibidez, bat aipatzea batikan, Pieterse, nahiko ondo ari da bintzet tropelako kinielak osatzen duten lehiaketetan, ez? Estradenok errez banago puntuatu zuen, Milano Sanremone baita, bueno, izan daiteke aukera, hirugarren aukera. Multzonet. Ni gehiago akaso Kimberley, Kurt, bera epatuko nuke, oso txukun ibidelako eta Flandriako turren, eta nik uste lehen sartu daitekela. Hora ezagun, ez? Beste ezagurretako bat lasterketa honena dela gizona azkar kasutan emakumezko azkar sendo horiek ere, ez? Gaiz badira iristeko, ez? Ez dela gora beratxo ibile, baizik eta gehiago konstantzia bat eskatzen duen ibilbidea, trebezia puntu bat esan genezake, eta gero, aurko multzoan iritsi eta topetxoa baldin bada, bintzat esprintean ez garepena lortzea, hori da azkenean askotan gertatu izan dela, beraz, zentzu horretan, bai batzen genuen, ez, Bandik bat, bai, emakume sendoa delako eta segurua, Fran Prebot du, eta nioen Lecourt bat esango nuke, iaz Giorgio ondo ilitzen, baina urten nahiko patxal dabil, Xabei izan daiteke beste eta Balsamo ere ez nuke deskartatuko, baldin eta. Badelako ezaguarri hori dituzten txilundariak aurrean onditezkena, eta, azken sprint puntua dutenak. Urrengo multzan, beste autoak multzan laukeratu ditugu, baina azkar irakurri ditut, Backstedt, Borgesi, Klaes, Desoet, Ferguson, Kohl, Krak, Norsgaard, Rosman Cannon, Schweinberger, Truyen, Van Geloof eta Zanetti. Eta nik hemen esango nuke Norsgaard bai, ikusi gara ez Bandik ordelako eta taldek egizan ikabeze, nioena ez dakik horrenik lasterketa zerrendan zein izango diren, bertan izango direnak, Krak eta Kohl ere aipatuko nituzke, nik uste badiela batez ere Krak ez, iaz ere tropeltxo nagusortan izan zelako, egia da urtean akaso zertxo bat aurxiago dabilela, aurko esan dako ez, igandean ere, bigarrengo, iguarrengo bultzan ditzi zen, eta, hor, niri aipatuko duzu horiek ez, Kohl, Krak, Norsgaard, eta akaso Schweinberger
aipatu. Bai, nik hemen igual agian esan beharko genieke gaur grabatzen ari garen momentu hontan iskia duten txirrindulari horiek, bueno, azkenean okerrez banao, ehuneko hogeita hamarretik gorako aukerak eta dela, baina kasu honetan emaitzei dagokionez, ez dira txirrindulari batzuk orain arte emaitza aipagarriak lortu dituztenak. Orduan, hemen bai aholkatu entzulei, ba, pixka bat arakatzeko multzo honetan, eta ez zentratzeko, esateko, jo, ba, A bat aukeratu behar dut bai o bai, ze seguro tropelako foroa asko dagila, eta ondo aukeratzen duela, baina kasu honetan nik ez dut ikusten beste, ba, beizkia, bueno, beste txirrindulariekiko konparatzen ibili naiz, eta ez dazkatola azpimarratzeko emaitzak momentuz orain arte. Mhm. Bueno, eta Frantziarrak etxean, ez, hau da, estatuko du beste multzoa, aboine, Berto, Borras, Duval, Pouquenet, Grosetete, Lenet, Rio, Tragouet eta Bigi. Bigirekin dago jendea, nik aipatuko nituzke Borras da Borto. Bi horiek, iaz ere, bueno, topa amarrean sartzeko izan zirela, eta irutzen zait aurten ere hori zaitezkela. Bai, hemen igual frantziarrik onena aurreko multzo batean jarri dugu, ez? Bai, Ferran Eta, Pérez bat ez da. eta hori igual pixka eta aholkoa izango litzateke hori, ez? Igual pixkat ikustea aurreko urteko hori, sailkapena Paris zen, eta hortikan tiratzia, porque bestela, bueno, nahiko sakabanatuago baitere aukerak eta multzo honetan. Mhm. Bai. Eta agian ez daude hainbeste punto jokoan baita ere. Mhm. Eta, bueno, eta ez dugula Euskaldunik, ez? Lasterketa honetan, esan, erreferentetako bat ez laboralkutxa taldea dela, bueno, ez dela izango, eta, bueno, Euskal Txirrindularik ere ez dela izango. Esan dakoa, larun batean jarraipen egiteko internet bidez, espaldin bada Eurosporten bintzat, eta hori gorriko eta bitartzen dugula epea nile izateko. Eta ondoren igandean, bueno, izango kronologiki oker espaldi banaiz, esango nuke salto bat, alegia ez dakit emakumezkoen amaituko lehenago ala Euskal Herriko itzulia, hortxe izango dira, akaso emakumeen Pais Rue lehenago amaituko da, gizonezkoena baino, baina, bueno, pare-parean izango dira biegalabiak, beraz, orduan jakingo dugu Euskal Herriko itzuliko garaia zein izan den, eta guzeko diren, eta emango dugu hastia justu xamar esango nuke, azken errepasoa egiteko zerrenda ofizialekin gizonezkoen lasterketarena, zeko amaikak eta 25 bitartean preste eduki beharko duguna, eta hemen esan duguna, ez, faktore edo eraginik zuzena izango duen faktorea eguraldi izango dela, eta goeneko gainera ziurtatu du UAEk bagenekien, baina Pogačar izango dela, eta bere taldeki dezintzuk izango diren, eta pentsatzen dut, Iban, zenbait zuzendari, Pogačarren inguruko bintzat, lasa ez dela egongo, aipatzen genuen ez? Azken bakurra baldima da, eroketak eta zauriak izateko arrisku gehiago dago, eta badakigu ze garrantzitsua den Pogačarrentzat, edo batez ere Besle eta zuzendariarentzat, Pogačar turrera ondo iristea, ez da? Beraz, urduritasun puntu eta horrekoan enekoarekin epatzen bezala podcastean, izango dute, ez? Bai, eske uste bizitzen ari garen garaia Pogačarrekin, Pogačarrekin eta beste fantastikoak, ez? Van der Poel, Van Aert, Evenepoel, osea, bizitzen ari garen garaia dela historikoa, ez? Porque gaina noiztik, osea, joan behar gera kasik telebista txuri beltzean zegoen garaira, ez genuela ikusten
turreko garaile bat, Mhm. Paris-Roubaix lehiatzen. Milan-San Remo, bueno, bai, Nibalik irabazi zuen, bere urte batean, eta, baina, horrelako txirrindulari bat edukitzia gaur egun edozein lasterketetan, ematen dion plusa, eta ikuslearekiko baita ere ematen dion erakargarritasun maila lasterketari, da zerbait usteet denboraekin konturatuko garela. Eta bai, noski, espero dena ondo joatea eta bueno, txirrindulariak onik ateratzea iparraldeko infernutik. Mhm. Bueno, aldugun bitartean, pues saiatu gaitezen baitere disfrutatzen. Bueno, zibilia ez du gehi aipatu lehen, bezala ez, Kukueko Urteroko loro berdina, hori da. baina haren berkeko basoan aurten, pues iaz egin zuten txapuza, uste, pues aurten Txikan pixka hori ez bat da. aldatu Mhm. dutela. Bai, ikusi izan ez zuela eragin gehiago izan. Eta, bueno, bai, bueno, esan ez, berrunda berta 19 kilometro izango direla, goita 10 arbide izango direla, beste beste. Vale, eta esan dago, ez, goizeko 11:25 goi dutela utxira bera irtera ofizialari, eta, bueno, espero, ba, bosta buelta horretan, bostak eta hogei buelta horretan, amaitzea igandean aipatzen duen moduan. Esan da, lehen multzo horretan, hiru hautagai nagusi, ez, Van der Poel, Pogačar eta Pedersen. Eta jendeak Van der Poelen alde, nabarmen, eta kaso iban, bueno, zentzua duelako, ez, Pogačarrek berak irabazi zuenean, aurko igandean ikusten zen nagusitasunekin, aipatzen zuen, ez, garbi zuela, beretzako ibilidik egokiena Flandriako turra zela, lehen ere, bi urte korrespona garaipen lortu zuen, aldiz, arbidetako lehen aldiz doa, egia da, ikusi dugula neguan prestaketa lanak egiten, baina gorpuzkera kaso eta ibilbidea bera, egokiagoa direla batetan. Bai, eta ez da berdina entrenamenduan zure gorputza nolabait probatzea arbidean edo leian zaudenean beste ia 200 txerrindulariekin. Orduan, bueno, kasu honetan nik uste jendea lehiakorra da eta kinielak egiteko orduan ahalik eta puntu gehien nahi ditugu eta uste Van der Poel hiru pertsona edo hiru txerrindulari multzo honetatikan dela favorito nagusia, pues bueno, aurrena, ez, gelditzeko. Oain lehen esan duguna, ez, baitere emakumezkoen multzoan, Pogačarrek, bueno, zergatik ez, irabaz dezake lasterketa hau, eta Pedersenek, nola ez, klasea badauka horretarako. Eta ikusi zen ze klase zeukan, bueno, eta forma honean iristen dien hiru txirrindulari dira baita ere, osea, ez dute inolako zalantzaik eragin beraien sasoiari dagokionez. Nik hor esango nuke ez, akaso eta euraldiarekin lotuta Van der Poelen kasuan ez, biziko gozen aritzeak eta bara, nolaiteko abantaila puntu emango diola otuta dagoelako ez, lokatzartean eta euraldi makurrarekin ez neguan eta duen gaitasuna ez, bizikletaren domeinu horretan eta garapena eta indarra nola transmititu ez, bizikletaren pedale eta ondoren gurpilari ez. Pogačarra abila da oso, esango nuke nik ez. Bai, Agian, eta ez dugu aipatu, baina Pogačar da lehenengo aldiz lehiatzen duena lasterketa honetan, baina junior mailan Paris-Roubaix baita lehiatu zuen. Orduan, zerbait ezagutzen du. Bai, doanean lehiara, badaki zertara da. Hori ez, behizki batekin Pogačar bazen daiteke, arreskatzeko, ez dakit, arreskatu, ez dakit, ez da, tentazioa da, bintzat hartzeko, eta Pedersenekin ere argibili beharko genuke, aipatzen zenuen bezala ez iban, ikusi dugulako aurten oso indartsua bilela, nik uste ondo prestatu dela baita Paris-Roubaix hau, eta gai baldin bada aurrekoan bezala, aurreko gutzoaren eusten, gehiagik ez daudelako, kasunetan, gai baldin bada Van der Poelen gurpilarekin batea iristen, Pedersen zaitek, Van der Poel gaitu ezaken atropeltxo horretan iristen badira, horri dago, irura bate iritsi ezkero, Pogačar izango litzatekela kaso, ez? Zeltasunik egin izango lituzkena
garaipena lortzeko, eta Pedersen aldiz, favorito bihurtuko litzateke, beraz, bueno, nahiko irekita dagoela esango nuke. Urrego multzera joan da Iban, bueno, hiru aukeratu ditugu, Gana, Girmay, Kung, Jonathan Milan, Pedersen taldekidea, laguntzea joan dela, Steven ere taldekide ikusi genuen, ez? Ze maila eman zuen eta nola lagundu zion. Bueno, batzuan zalantzak izan ziren, baina ez, Pedersen taldekideari, Philipsen, beste bigarren aukera esan genezake Van der Poelen kasuan, edo betikoa, ez? Txopeltxo horretan izko alirake Philipsen izango litzateke hautagai nagusia arpetzin aldetik amintzat esprin horretan garaipena lortzeko saiatzeko. Trentin dugu batu dorreko, txukunda bilena, baina akaso nik nire ustez eta deizki bat egin zerbait dago, ez? Mailatxoa eta okuskatxoa berago, eta aldiz Banaert bat, ez? Akaso planteriako turraren aurretikan balioa galduta bezala esan genezake, ez? Egin zuten akatsagatik, ez? Polusekin batera, aldiz, iruditzen zait nolabait ere, konfidantza bereskurazi digula Flandriako turran ikusi genuenarekin, eta, aizki batek idez, beraz, momentu honetan Gana, Kung, haure bikain ibiltzela, beti dabil bikain, klasikoetan Kung, Philipsen, aipatzen genuelako gai izantekela aurren izteko, eta Banaert, lau daude aizkiarekin, eta hiru aukeratu behar dira, baina beste izen emanik aipatuko du gero. Bai, bueno, nik hemen burua usteak, porque, kalidade altuko txerrindulariak dira, adiez agian gehien ez aukeratzeko orduan, igual Girmay bat, ez? Justu Girmay guzti izan daitekela aurre daiteken bat. Ja, kontra egitatik pixka, baina... Ez, baina justu hori izan aipatu behar honetako bat, akaso diskutatuko nahiz, baina juten zait hori izan daitekela, sorpresa manezakela. Ez que historikoki Paris-Roubaix batean okerrez baina ez du hola emaitza aipagarri kan lortu, ez? Orduan, baina, ez que ze hiru aukeratu, ez? Aipatu esun guztiekin erata ados, orduan, ez da erabaki erresa, igual, aipatu Banaertena, aipatu esuna, ez? Flandersen, ikusita ze aste izan zuen eta zer nolako presiorekin egin zuen, nik uste nahiko txukun bukatu zuela, bai da, egia da, bere helburua ziurrenik ez zitula bete, baina sasoiai dagokionez ez dagoen gaizki. Gehiago da, ez, buruko zerbait edo mentala, edo ematen den kanpotikan ematen den presio bat, baina, zergatik, eta baitere, ziklokrosetik datorren txerrindularia da Van der Poel bezala, ez, askotan elkartzen ditugu, ez, Van der Poel, UBS, Banaert joko horretan sartzen gea, orduan, oso erakargarria da Banaert bat hartzea, ikusita zer gertatu den azkenengo asteetan. Bai, ez, deskartara ezko zen, Milan bat, Jonathan Milan utziko nuke, Steven bat puntu gehitxo eman izan, Trentin aipatu gu alde batera utziko nukela, eta hor sorpresaren bila joateko Girmay aipatuko nuke, sorpresaren bila joateko diote, egia da ez dela nabarmena, aldiz Banaert aipatu du bai hartzeko puntua dela, Gana, Kung eta Philipsen, ez dakit, nik akaso alde batera ustatik Philipsen utziko nuke, Van der Poel dagoelako, ez? Pentsa daiteke, Pogačarre berri ere, ez da izin bat eraso joko dituela, Van der Poel izango dela gai egusteko akaso, baina Philipsen ez. Idea horrekin ez, aldiz Banaert eta Kung da Gana badira, txendulari hori egon daitezkenak, ez? Eta Kung, Kung ez du irabaziko sobraski, baina Kung egin dezake top 6 bat, edo ez, lehenengo tropetxo ez bada bigarrengo mututxoan eta horri ez. Nik uste horretik, logikoena izan betzak, nik uste Gana, Kung eta Banaert izango ditzatekela ez. Oain, Van der Poel hartzen badu horreko mutzen, hemen akaso arriskatu daiteke. Aldiz, goiko mutzen Pedersen bat edo Pogačar hartu ezko, akaso hemen segura joan eta epatutakoak ez Gana. Eta Banaert nire iritziz bintzat.
Bueno, beste hautagaiak, hemen ja multo luzexiagoa, Iban azkar irakurri ditut, eta gaina bertan dugu Oier Lazkano, izango duen Euskaldun bakarra, bez Euskaldun bakarra baldin bada, eta nik uste baieztatuta, honeko baieztatutzat jo dezakegula bertan izango dela, ez duela punturik emango, baina, bueno, Oier Lazkano egin dezake zerbait txukuna. Azkar, Ballerini, Bittner, Brennan, Demer, Hofstetter, Christoph, Oier Lazkano epatu duna, Merlier gaur garaipen lortuta, Mohoric, hortxe David, Molano, laguntzera, zalantzari gabe, hori bai, ueko guztiak, uniko gunean, Pogatxaran aldeen gautela nik zalantza gutxi dute, ez diruditzen, zerra geratu berko zaio Pogatxarri, hautakoren batek, lehian edo bintzat postu bat, nik uste gunean, lanera jongo dira. Mozato, Oliver Nassen, Kasper Pedersen, sodaleko txukun ibiden, kasi klasiko mono itxura hartzen ari den txirrindulari Danimarkarra, bizi, haure txukun, Republiko txirrindularia polit, guekoa, haure lanera, baina, bueno, postutxoa egin dezake, Tarlin, Ineoseko txirrindulari interesgarri bat zetekena, Eduard Teuns, Turgiz, hori txukun hiltzen klasiko manoa, bazetxe demoraldi hasieran txukun egin zuen, baina, bueno, ez diruditzen orain haino ondoliko denik, Van Barle, Jumbo izan dezaken beste, nolabait, banartekin batera, hortxe ez, bibilbio dan txukun ibiltzen den txindoritako bat, Florian Bermers, uekoa lanerako, eta Gianni Bermers, alpezineko ere, lanerako esango nuke, baina, bigarren hau, pustutxoa lortzeko aukerarekin, Warren Holt, Walshade, Tim Wellens, uekoa, beraz lanera, eta Barengo Richt. Bost aukeratu behar dira, Iban, aizkiz momentuetan Merlier, nik uste bai ala bai hartu behar dela, Pizi ere, nik uste bai ala bai hartu dela. Tarrelinekin zalantzak izango nituzke. Jendeak hemen Florian Bermez hartu du, ez dakit, ni ez dut aingarri guzten, Pogatxarrentzako lanean izango dela, irutzen baitzait. Uno Isiako Warren Holt, aizkiarekin, izan daiteke. Eta nik gehitze, izenen bat gehitze aldera, igual Lazkano aipatuko nuke, eta behar bada, ez da beste izenen bat aipatzen. Aipatu duana, Kasper Pedersen, deizki bat egin dagoela, baina, ez da, sorpresaren bila joan da, bere ibilidek ikusita demoraldiaketan, izan daiteke egiten zait. Bai, bueno, beste izen eske, a ber, multzo honetan Zabala, sorionez, bost hartu behar dira, baina buru hausteak izango dira, eta, bueno, agian puntu asko ere ez dira egongo lehia multzo honetan, baina, abiez, Christoph bat, baita ere, ez da bil, osea, uste baino hobeto da bilela aurtengo denboraldian, ez genuen espero eman duen maila, eta, bueno, iasko denboraldia baita nahiko txukun bukatuzun, bueno, ja oso urruti ekainean, baina ez dakit izen bat gehiago gehitziatikan, porque uste egin desun irakurketaekin hori dela, ez? UAEkoak pues, lanerako egongo direlakoan gaude, eta tropelak hartu duen, aipatu eguna, ez? Jesus, baina ez zaitateako. Pedersen ez, Jesus, Merlier hartu beharrekoa dela. Orduan, hemen bai egongo dela buru hausteak, pues pixka bat, hoxe, boskote hori osatzeko. Horre uste mitxe dutzuko, beste mutzuari ez dugu erreparaztuko gehiagi, esan dakoa, pentsatzen dugu larun bat arratzen izango dugula zerrenda ofiziala, apatutakoa emakumezkoen kasuan, ostia larrazaldean, emakumeena orduatak buelta horretarako kinile presti izan berko ditugu larun baterako, igandearako aldiz goizeko 11:25 gizonezkoena, eta besterik ez, nik uste honekin gaurko podcastare amaitutzat eman dezakegula. Espero dugu Euskal Herriko itzulian arazo gehiago ez izatea. Espero dugu baita ere zergatik ez beste Euskal Garaipenen bat lortzean, ez eta Joni Segre eta Pello Bilbao makal xamar ikusi ditugun, baina, bueno, akaso etaparen baten lehian sartzeko aukera eman dakieke. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik, sorterik onenak klasiko handi honetan eta urren arte. Eskerrik asko. Errepidera egin behar dugu,
bosgarren azken Van etapa. Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard. Ataca Vingegaard. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin